Bat mantendu daiteke, adi ezain adi, esan nahi bere gain bat dakarren formari, norberak esanari, arki gorriari. Izan sermoi luzea, izan bat alabi, zuk ze pixu ematen diozu hitzari, zuk ze pixu ematen diozu hitzari. Itza gurutze graman nahi duen sisteman, ez gaitezen itxutu behin hasita teman, izan plazan etxean bertxotan zineman. Nork erabakitzen du, ladies and gentlemen, itzan hori kenduta, itzan hori eman, itzan hori kenduta, itzan hori eman. Elkarrizketan arau da elkar bizitza, inposatzen den arte zenbaiten glotisa, gailentzean belarri gorren nagusitza, izan hitzontzia zein hitzetan murritza, batzuk zergatik dute beti azken hitza, batzuk zergatik dute beti azken hitza. Irainitzak jasota, arian, hitza eman zenuen urrengo aldian, erantzun egingo dut altxatu agian, baina gozabak hitza hartuta abian, zer dela ta isildu zara bazkarian, zer dela ta isildu zara bazkarian. Zuenak ez zuela inoiz hartuko zu, hitzok jaten nor dabil orain bera edozu, deus ahoskatu gabe ez joan diotxu, zuk hitzegoki bila hainbeste esfortzu, baina esandakoan min eman diozu, baina esandakoan min eman diozu. Asko hitz egin arren telebistan prentsan, zaila da hitzak bere hortan iraundezan, zerbait izatekotan, zerbaiten defentsan, naiza jaunak ez duen hitzik nire mezan, betirako isildu edo orain esan, betirako isildu edo orain esan.